Kaixo, Garbiñe, arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Zerek asko. Garbiñe, sendabelarrei buruzko jakintzak interesa pizten du jendearen artean? Bueno, bai, nabarmen bait esango dizut. Askok badirudi pandemia ondoren izan dula honenganako interesa, beste askok betidanik izan duten, nik esango nuke herri hontan badala kultura hau, ez? Sendabelarren kultura gure ondare immaterialan parte bada. Sendabelarren liburuak betidanik saldu izan dira asko, jende askokin izan du gai honetan lan, erantzunan iritzat argi eta garbi baiezkoa da. Gero zenbakiek ere baietz esaten dute. Eta zuk ikastaroak eta hitzaldiak ematen dituzu sendabelarren inguruan, ze jende mota, ze profiletako jendea hurbiltzen da hitzordu horietara? Bueno, denetari dago. Eta hemen komedia aurreritzik ez izatea, ez? Askok esatea, emakumea, beti emakumea gea, eta, bueno, ikastaro honetan abiaz denak emakumea ginen, ez? Baina gutxi dala, oinatin ikastaro bat emanun, erdia gizonak zian, erdia pasa, ez? Orduan, perfil anitza da. Asko da, jende nagusia askotan lan egin duna urte askoan sendabelarrekin, eta gehiago jakitera dator, edo bere jakintza zurekin elkarra banatu nahi du. Beste asko oso perfil urbanoa dago, beraiek jakimina dute eta nahi dituzte osasun arazoak izan dituztelako bestelako baliabide batzuk aurkitu. Orduan ez dago publiko mota bat, ez? Oso zabala netzat heterogeneoa da. Eta interesgarria da horrela izatea ere, ez? Bakoitzak beretik ere ematen du, orduan niretzat publiko zabal bat izateak norberari ere eskatzen dio, ez erosokerian zerortzea. Eta, hemen adioz ikusten da, belaunaldi ezberdinak batzea, jende anitza batzea, oso aberasgarria da. Disiplina honek ematen du hortarako aukera. Garbiñe, gure aitona monek gu baino gehiago, askoz gehiago erabiltzen zituzten sendabelarrak, jakintza horren transmisioan eten bat egon dela esan daiteke? Bai, dudai gabe, egon da. Asko eta asko penatuta datoz, ez? Beste asko amorratuta ere bai, begira hau nire amonak egiten zuen, da gero inork ez du jaso, ez? Gurasoen belaunaldian eten egin zen, da nik orain berreskuratu nahiko nuke baino ezin dut. Zenbatek esan didaten, gure amonak ez zuen inoiz ezer idatzi da utzi, orain Alzheimerra du eta ezin digu esan, ez? Eta guk ez diogu inoiz aintzat hartu. Baina aldi berean, ez nuke esango galtzeko zorian dagoenik ere, nik ideia hau lehenago nun, ontan hasi aurretik pentsatzen nun galtzorian zegoen zerbait zala, eta topatu betena ez da hori. Jendeak gauza asko egiten ditu, beti esan hori diat, nik ez dakidan zerbait hemen norbaitek badaki ja egiten dulako, ez? Eta ikuste ditutan eta hemen, ukendu formula magistral batzuk, etxe jaso egin dianak eta sekulako ondarea dagona horrez, eta erabilera horrek ematen dien jakinduriare badutenak. Orduan, falta dana da ofiziala izatea, jakintza hori nunbait batzea eta modu egoki batean transmititzea. Eta zuk uste duzu, sendabelarren inguruan egiten ari diren eta egingo diren ikerketa horiek sorpresak ekarriko dizkigutela? Bueno, ja ari diakartzen. Nik jendeari esan doi diot asko gutxi ez egiten dutelako, ez? Hori ez dago ikertua edo, monan gauzak zian, badirudi usteekin nahi gehala, eta hori ez da hola. Hau farmazian ikertzen den zerbait da, eta botanikan ere oso esparru dinamikoa da, ez? Landare asko oraindik birklasifikatzen nahi geha. Farmazian ni harrituta geltu nintzen, liburu idazteko prozesuan tesi doktoralak aurkitu nituen, ez? Hilena bezalako sendabelar ezagun arrunt bat, eta tesiak egiten dira oraindik, eta ikerketa horietatik gizakiak beharrak ditu oraindik ere, ez? Ase beharreko beharrak ditu eta erantzunak aurkitu beharra dauka hainbat gaitzentzat, eta sendabelarrak horregon izan dira beti, eta saigitze dute ikertuak izaten. Garbiñe, askoren kezka da, medikuntza herrikoia eta medikamentuak uztartu ote daitezkeen? Zuk zer esango zenieke horiei? Bai, bada nire kezka ere. Osasuna mundu erakundeak esaten du bateragarriak izan beharko luketela, ez? Eta osagarritasuna bilatu beharko litzatekela. Niri bildurra handia ematen zidan, transmisio okerra askori esan hori diet, hori ez da etxetik jaso dezun, etxetik jasotakoa ziurra da, bai, ia beti da. Arazoa da, gaur egun arruntagoa dela medikazioa edo gehigarriak hartzea, eta hor, elkarren artean ez dira bateragarriak tare gutxiago sendabelar batekin, askotan. Orduan, niri ez di balio esateak, bai, gure amonako hola hartzezun hainbeste, ja, baino zu, pilulak hartze dituzu ontarako, hartarako, eta ez da bateragarria horrekin, ez? Orduan, beti begiratzen diogu eraginkortasunari, tratamendu eraginkorra izan da dela, baina segurtasunari ere bai. Orduan, segurtasun irizpidean diretzat, bira, hemen kontuz atala dago, ez? Bakoitzarekin. Eta askok esan diate, badirudi zure sendabelarren kontra izeala. Ez naiz kontrari, baina ez begiratu liluratik bakarrik, bestela arriskuak oharkabean pasako zaizkigu. Horrek esan nahi du, albo ondorioak baituztela sendabelarrek? Bai, du digabe. Dena da neurria, askotan erremedioa eta pozoinan arteko muga oso harina da, ez? Eta da norentza da zenba da noiz, eta ze aurrekari ditun.
Bueno, niretzat konplexua da, eta horrek dudai gabe eskatzen du lan bat, eta lan profesional bat eskatzen du. Azkenaldian badago halako lilura bat kanpotik ekarritako edo etorritako sendabelarrekin, zuk ze iritzi duzu? Bueno, ni oso kritikoa naiz. Hitzaldietan honi espazio bat ematen diot beti, ez? Iruditzen zait badagoela marketing berde bat, badaudela modan ipintzen dira sendabelarrak, eta, bueno, urritiko intxaurrak amalau, ez? Gero konturatzen gara ez dela inbesterako landare hori, baina sustatu egiten da. Eta, bueno, pandemian izan dia pare bat, ikaragarri modan jarri dianak, badirudi dana sendatzeko gai diala, ez? Ni horrekin oso kritiko naiz bertakoak ordezkatzen nahi gehalako. Eta bertakoa ordezkatzea da izena galtzea, horren erabilera galtzea, eta horren inguruan ondarea hitz egiten dudanean, gure kulturan parte dira, beste herriko dita zai naiz, esaera eta zari naiz, intxusak adiaz 20 piku izan ditu euskeraz, ez? Orduan, ordezkatze baldin badut, Japoniako landare bategatik ondo, ez daukat nik haren kontra, ez zer, baina bertakoari aigea batetik balioak kentzen, eta ezagutza horiek ordezkatzen. Eta horrela, iristen da momentu bat, jendeak ez du ezagutzen pasmobelarra, ez dakiz ze irudi duen pasmobelarrak edo berbenak, baina txinazeak bai, ez? Eta irudi hobea dela, eta, bueno, ni hor oso kritikoa naiz horrekin.